Barrena jaun egunon? Bai, egunon. Bueno, aurrez aurre bizitzen ari zareten eztabaida, nahiko argi gaur bozketa egiteko moduan ez direla izango ordezkariak. Nola ari zarete bizitzen eztabaida? Bueno, itxaropen handiz, ez? Espero ezagun gaur erabaki bat hartzea, gure ustez eskaera guztiz zilegia delako, guztiz justua delako, eta euskararentzako suposatuko luke izugarrizko aurrera pausoa euskaldunon hizkuntz eskubideak Euskal Herri osoan eta baita ere Europar Batasuneko instituzioetan bermatu aldera, ez? Orain arte maigaineratu diren argumentuak teknikoak dira eta nik esango nuke argumentazio teknikoek ez dutela funts handirik, esaten ari da hiru hizkuntz gehiago gehitzea prozedura legegileen atzerapena ekarriko lukeela. Eta hori ez da erreala, ez? Buruan izan dezagun, momentu honetan, zortzi estatu hautagai dagoela maiganean, datozen urteotan, Europar Batasunera inkorporatzeko, eta ze esango diogu Ukrainiari, Serbiari, Montenegroari, Turkiari, horiei guzti esango diogu sartuko direla, baino hizkuntzi gabe sartuko direla prozedura legegileak atzeratzen direlako. Uste dut ez duela, inongo funtsarik, eta gero bestetik arazo ekonomikoak, kostoak maigaineratzen dira, errealitatea da, orain dela 20 urte, ekialdeko estatuen inkorporazioa eman zenean, baitzulpen gintza kostoak oso portzentai txikia igo egin zirela, eta denok buruan daukagula itzulpen gintzaren eta interpretazioaren sektore honek guztiak izugarrizko aldaketa pairatuko duela datozen urteotan adimen artifizialeko teknologia berriei esker. Beraz, nik uste dut argumentazio teknikoek ez dutela balio, aitzakiak besterik ez direla, aldaketei, beldur, normala den bezala, ohikoa den bezala, zera, egoera askotan, eta ni mestu itxero pentsuarekin gelditu nahi dut. Gaur atzerapena eskatzen bada, bueno, atzerapena egon dadila, baina mesedez urrengo bileran, afera orokorretako urrengo bileran, uste dut azaroan dela, onartua izan dadin eskatuko nuke. Begira Barrena, gainera elkarrizketa honek baliatuko dugula gaurko eduki bat aurreratzeko ondoren, adimen artifizialean aditua den batekin hitz egingo dugulako, azken egunotan sare sozialetan horren modan jarri den teknika, itzulpengintza teknika horri buruz hitz egiteko. Hala ere, eta esandakoari tiraka, zerbait oso garrantzitsua delako, Euskal Herri osoari emango diola babesa, gogoan daukagulako, euskarak ez daukala pixu bera lurralde desberdinetan, Europan ofizializateak babesa ipar Euskal Herrian eta Nafarroan emango liokelako euskarari, ez da? Buruan izan dezagun argi eta garbi Europar Batasuneko hizkuntz ofiziala izateak ez duela esan nahi egun batetik bestera honek erabateko efektoa izango duenik eta Euskal Herri osoan hizkuntz eskubideak berdinduko direnik euskararen alde kasu honetan hizkuntz ofiziala izateagatik Europar Batasunean. Batasunaren hizkuntz ofizialaz ari garenean gehiago garrantzia du hain zuzen instituzio europarren aurrean funtzio hori betetze aldera eta izan gaitezen errealistak, ez? Baina gero bestetik zin dauka hizkuntza bat ofiziala izatea Europar Batasun osoan, horrek izugarrizko esan genezake prestigio ematen diola hizkuntza bati eta sortzen dituela aukera berriak hain zuzen momentu honetan Euskal lurraldeetan beren hizkuntza eskubideak aitortuak ofizialtasun faltagatik aitortuak ez dituzten herritarrek eskubide horien defentsa egin dezaten eta berme bat lortu dezaten, ez? Egon gaitezke paradoxa nabarmenen aurrean, adibidez, Europar Batasuneko hizkuntza ofiziala euskara izendatu izatea eta bitartean eman dezagun Tuterako edo Tafallako edo Baigorriko herritar batek eskubide linguistiko gehiago aitortua edukitzea euskara Europako hizkuntza ofiziala delako bertako realitate legalagatik baino, ez? Eta nik uste dut horrek oportunitate handiak irekiko lituzkeela ofizialtasun eza kasu guzti horietan. Fernando Barrena, eskerrik asko. Ni eskerzuei. Goizeko 9:29 minutu, beste leio bat